Okay, good morning, everyone. My name is Esther Pop. I will moderate the first session. First session is about the planning of terminology work. Without careful planning, the rest of the process obviously is not really doomed for success, so it's a major issue. We are going to have 20-minute talks and then 5-minute short session for questions. And after the 4 talks, we are going to have a coffee break. So without further ado, let me announce the first speaker, Araceli Diaz de Lezana from the Vice Ministry of the Language Policy of the Basque Government to talk about Basque terminology work. Thank you. Thank you. Good morning, bonjour, tout le monde. I'm going to speak Basque, so you will need translation, okay? Euskaraz egiten dugun lan terminologikoa aurkeztuko dizuet. Azkar, eta labur esango dizuet, Euskararen lurraldea hauxe dela, pantailan daukazuena. Alde batetik, Espainiako estatuan, 2 erkidego administratibo ditugu, alde batetik Euskal Autonomia erkidegoa. Hor 3 lurralde daude, 3 lurralde historiko, Bizkaia, Gipuzkoa eta Araba, eta ondoan daukagu Nafarroako erkidegoa. Nafarroan beste gobernu bat dago eta beste egitura administratibo bat. Eta gero, iparraldean, Frantziako estatuan, 3 probintzia daude, Lapurdi, Behe Nafarroa eta Zuberoa. Horiek dira Euskararen lurraldeak. Aipatu da, Euskara bada familiari gabeko hizkuntza, ez dakagu inguruan terminologia lanerako erreferentziako hizkuntza bat, eta beraz, ezin diogu begiratu antzeko hizkuntza bati, aber nola egin duten, termino bat erabakitzeko orduan. Esate baterako, adibide bat jarri dizuet. Ingelesez etortzen zaizkigun kontzeptu berriak eta termino berriak, eta azkar erantzun behar dugu, eta azkar egin behar dugu proposamen bat euskaraz ere terminologia hori behar dutenei emateko. Ingelesez etorri izan restorative justice, eta horrekin batera restorative circle, eta guk euskaraz ez daukagu arazorik kontzeptua lantzeko, kontzeptua ondo aztertzeko, eta horretarako ingelesez bago informazio ondia, frantsesez, alemanez, baina gero euskaraz nola esango dugu kontzeptu hori. Eta konturatzen gara, inguruko hizkuntzetan ez da frantsesez restauratif, espainieraz restauratibo, katalanez restauratiu, baina euskaraz, edozein irtenbide eman da, irtenbide txarra da, ez? Irtenbide txarra da terminologia hori behar dutenentzat, jakina. Eta, buruan nekatu behar dugu eta lan handia egin behar dugu horrelako arazoa konpontzeko. Gure terminologia lanerako 4 maila bereizten ditugu. Alde batetik ikusten dugu, badagoela terminologia zientifiko-teknikoa, eta horretan normalean izaten dira nazioarteko terminoak, eta kasu horretan, euskarak ere, bide horretatik jotzen du. Hor jarri dizuet adibide bat, ezta, biodieselaren adibidea. Hor ez dago alderik hizkuntzen artean, danok erabiltzen dugu forma berbera. Bigarren maila bat izango ditzateke, hemen ez dago mailaketa bat dago, baina ez da mailaketa, bada sailkapen bat. Euskarazko terminologia tradizionala, euskaraz erabili izan den terminologia. Zer gertatzen da? Normalean horiek izaten direla jarduera tradizionalak, ezta? Eta arrantza edo eiza, nekazaritza edo aberen hazkuntza, tradiziozko jarduera horiek poliki desagertzen ari dira gure gizarte modernoan. Eta beraz, gure hizkuntza euskara aberatsa da,
aberatsa da arlo horietan, baina gaur egun bestelako kontzeptuak etortzen zaizkigu, eta orduan bai bada referentzia iturria, ezta, konturatzeko zein den hizkuntzaren egitura, zelako, nola egiten zuen euskarak termino berriak sortzeko, eta horretarako bai bada erreferentzia ona guretzat, baina esaten dizuet poliki-poliki gure desagertzen ari da. Beste maila bada guk deitzen duguna sasi terminologia. Sasi terminologia da esparru sozioekonomikoan erabiltzen ditugun sasi termino horiek, ezta? Baina herritar guztiok egunero gure bizitzan erabiltzen ditugunak. Eta horiek dira janaria, arropa, altzariak, etxeko kontuak, eta zertatzen da, normalean bi hizkuntza elkarren ondoan daudenean, eta hizkuntza bat bestea baino indartsuagoa denean, azkenean hizkuntza maileguz betetzen da. Gure eguneroko bizitza, hemen, arropa, altzariak, mailegu pila bat daukagu espainieratik etorritakoak. Eta iparraldera baldin bagoaz, esan dugun iparraldean dauden 3 probintzia horietara, frantsesetik hartzen dituzte maileguak. Zertatzen da, hizkuntza bizia da, eta orduan hiztunak hitz egin behar du, adierazi behar du. Eta orduan ze hartzen du mailegua eta moldatu, ez? Eta hori oso ondo dago, baina oso modu masiboan sartzen baldin badira maileguak, azkenean hizkuntza desitxura daiteke, ez? Eta orduan beti esaten da, importantea dela arlo horretan esku hartzea, pixka bat. Eta azkenik, adibide batzuk jarri dut hor, aipatzearren, aipatuko dut euskaraz cazadora, hori ingelesez hunting jacket, edo frantsesez blouson, euskaraz esaten dugu cazadora gaztelaniaz bezala, ez dugu lotzen ehiztariarekin, eta orduan bide horretatik gaur egun ezin dugu jo, erabiltzaileek ez lukete ulertuko. Zer gertatzen da, iparraldean, esango dute frantsesez, hor daukagu iparraldeko lankide bat, eta esango dute, frantsesetik hartuko dute. Edo esate baterako gasolina, ezta? Gasolina, euskara esaten dugu, gaztelaniaz gasolina esaten delako, baina iparraldean esaten dute esantza. Eta esantza, frantseseko esantzetik dator, baina gaur egun euskarazko hiztegitan txertatuta dago esantza. Esan nahi dut, onartzen dugu, iparralderako behar dela forma bat eta hegoalderako beste bat. Horixe dira kontuak. Eta azkenengo maila da hizkuntza juridikoa. Eta hizkuntza juridikoan bi sistema dauzkagu, Espainiakoa eta Frantziakoa. Eta arlo horietako erabiltzaileek nahi eta ez ziurtatu behar dute erabiltzen duten terminologia oso ondo interpretatzen dela arlo horietan. Beraz, bi arlo horietan nola baiteko menpekotasuna daukagu ondoko hizkuntzekiko. Euskaraz beraz gure referentziak hemengoak dira. Terminoak sortzeko orduan nori begiratu behar diogu, gure iturriei eta gure erreferentzia guztiei. Orduan daukagu Euskaltzaindia, Hizkuntzaren Akademia, estandarizazioan egin duena eta egiten jarraitzen duena. Daukagu terminologia batzordea, terminologia banku publikoan euskaltermen, terminologia batzordeak hartzen dituen erabakiak banku publikoan txertatzen dira. Baitugu korpusak, korpus orokorrak eta espezializatuak. Ez dira asko, baina batzuk badaude. Baitugu itzulpen memoriak eta bereziki administrazioak sortzen dituenak. Administrazioan, esan dut, administrazio publikoan egunero itzultzaileek itzulpen memoriak sortzen dituzte. Baitugu material didaktikoak, eskolakoak, gero lanbide heziketakoak, unibertsitatekoak. Baitugu doktorego tesiak, euskaraz idatzitakoak, gero eta gehiago. Badauzkagu testu liburuak eta eskuliburuak, batzuk itzulitakoak dira, euskarara itzulitakoak eta beste batzuk euskara sortutakoak. Eta gero baitugu aldizkari ofizialak. Aldizkari ofizialak egunero argitaratzen dira euskaraz eta gaztelaniaz. Eta argitaratzen du Jaurlaritzak, Eusko Jaurlaritzak, argitaratzen du Nafarroako Gobernuak,
Eta gero, argitaratzen dute 3 lurralde historikoetako gobernuek, hau da, diputazioek argitaratzen dituzte. Baitugu argitalpen zientifikoak, baitugu edabideak euskaraz, eta baditugu hiztegiak, elebidunak, elebakarrak, eta baitugu entziklopedikoak, eta bar. Baina gauza bat argi daukagu. Gaur egun dena dago interneten, dena dago sarean. Eta guretzat ezinbesteko tresna da Google bilatzailea. Azkenean Googleek ekartzen digu sarean dagoen guztia, ekartzen digu. Batzuetan deskubritzen dugu, begitu, badago korpus hau eta badago beste hau, eta orduan ezinbesteko tresna da. Bueno, lehen ja aipatu du Estibaliz Alkortak, 1989an Euskara Biziberritzeko plana onartu zuela Eusko Legebiltzarrak, eta plan hartan agintzen zen terminologia plangintza egin behar zela. Eta terminologia plangintza jarri zen martxan, eta horretarako 2 ardatz hartu ziren kontuan. Alde batetik, oso beharrezkotzat josan terminologia banku publikoa sortzea, eta horrela 2001an Euskalterm sortu zen, eta sortu zen USEIK 1987an sortu zuen Euskaltermen gainean. Izena ere mantendu izan zen. Eta bigarrenik terminologia batzordea. Hau da, terminologia arloan erabakiak hartuko zituen entitatea sortzea beharrezkoa zen. Eta 2002an sortu zen. Bueno, hor daukazue Euskaltermen interfazea, lehen Henrikek erakutsi digu. Eta azkar esango dizkizue zeintzuk diren terminologia batzordearen egitekoak. Dekretu baten bidez sortu zen terminologia batzordea, eta egitekoak dira terminologia arloan lehentasunak jartzea. Gero, lan proposamenak egitea, urteko jarduera planetan sartzeko. Gero, irizpideak ezartzea terminoak onartzeko orduan. Gero, 2 termino lehiakide direnean, hau da, sinonimoen artean, zeini eman lehentasuna, hori ere erabakitzen du terminologia batzordeak. Gero, terminoak onartzea da, beste egiteko bat, eta azkenik terminologia zabaltzeko bideak proposatzea eta terminoak gomendatzea. Bueno, zeintzuk izan dira orain arte lehentasunak gure terminologia lanean? Bueno, lehen aipatu dugu, hori sasi terminologia hori eguneroko bizitzan mundu guztiak erabiltzen dituen forma horiek, askotan ez genituen aurkitzen hiztegi arruntetan, ez? Orduan, erabaki genuen lehenengo eta behin horri heltzea, eta horrela egin genituen hiztegi batzuk, arropa denden hiztegia, oinetakoen hiztegia, hipermerkatuetako produktuen hiztegia. Orduan, prestatu genituen lan batzuk, terminologia batzordeak lantzeko eta onartzeko, eta horrela jendearen erabiltzaileen eskuetan jartzeko. Gero, hezkuntza oso importantea, alde batetik eta bereziki lanbide heziketa eta unibertsitatea, zergatik gero horren segida lan mundua delako, ez? Lan mundua. Terminologia bat lantzen baldin bada, gero lan mundurako ere oso erabilgarria izango da. Gero, administrazio publikoa, arlo juridikoa, hori nahi eta ez landu behar dugu. Beste arlo bat da, informazioaren eta komunikazioaren teknologiak. Eta azkenik kirolak, ez? Kirolak, gazteek asko ibiltzen dira kiroletan, eta maila, afizionatuetan, gero profesionaletan, eta guretzat importanteak izan dira. Eta hori horregatik dago azpimarratuta gure asmoa, nola terminologia lanean hasi ginen, modu sistematikoan eta plangintza honen barruan. Gero lehen entzun dugu, USEI lehenago hasi zala unibertsitatearentzat hiztegiak egiten. Baina modu antolatu honetan hasi ginean pentsatu genuen. Bueno, guretzat ezinbestekoa da ahalik eta eremu gehienetako oinarrizko terminologia ezartzea. Ezin ditugu egin hiztegi asko eta oso sakonak eta oso osotuak, baizik eta eremu asko landu eta oinarrizko terminologia, azken finean mundu guztiak dauka terminologiaren beharra. Bueno, hori egin genuen.
Eta gero, irizpide batzuk finkatu genituen, ezta? Bueno, alde batetik, irizpide linguistikoak dira, akademiaren, euskaltzaindiaren irizpidetan oinarritzen direnak, jakina, gero irizpide terminologikoak eta irizpide soziolinguistikoak, ez? Ze terminologia ez da bakarrik lan linguistikoa. Eta gero pentsatu genuen, batzuetan arazoak ditugu, eta ez dakigu nola konpondu. Bueno, goazen jasotzera arazo horiek dokumentu batean, eta orduan egin genuen arazo terminologikoen inventarioa. Behintzat, jakiteko arazoak non ditugun, zergatik, eta gero konpontzeaz batera inventariotik kendu eta irizpideetara pasatu. Eta gero egin genuen normalizazio dosier txosten bat azterketak egiteko. Gero terminologia batzordeak ponderazio marka batzuk finkatu zituen erabiltzaileei jakinarazteko zelako fidagarritasun maila daukaten terminoek. Orduan, hor dituzue, bankuan agertzen direnak dira 0, 3, 4, horiek dira agertzen direnak. Gero bat eta 2 dira lanerako, lan egiten dutenek erabiltzen dituztenak. Beraz, termino bat normalizatuta dagoenean eta terminologia batzordeak ontzat eman duenean, jartzen diegu marka txiki hori EU, lau marka eta EU, erabiltzaile jakiteko, hauxe da terminologia batzordeak gomendatzen duen terminoa. Eta terminoak onartu eta gero, orduan Euskaltermen terminologianko publikoan txertatzen ditugu, eta gero argitaratzen ditugu hiztegiak. Argitaratzen ditugu, liburuzkak dira, baina, hemendik urte batzuetara agian erabakiko dugu liburu horiek paperezko formatuan igualez argitaratzea. Baina oraingoz, iruditzen zaigu importantea dela erabiltzaileek eskuartean izatea lan horiek. Eta gainera jartzen ditugu PDF formatuan, sailkatuta nahi duenak deskargatzeko. Baukagu gune bat, hiztegi guztia jartzeko. Orain arte 58 hiztegitxo argitatu ditugu, eta hori etengabe egiten ari gara. Orain baditugu batzuk, argitaratzeko prest. Labur azalduko dizuet nola egiten dugun lan. Gure lana da, bereziki lankidetza lana, lankidetza publiko-pribatua, eta kalitateari begira lan egiten dugu. Alde batetik, Eusko Jaurlaritzak, azkenengo urteotan 4 urtez behin, kontratu bat ateratzen du, lehiaketa publikoan, lehiaketa irekia da, eta horrela 4 urtetan hainbat lan egiteko. Usei aurkeztu izan da lehiaketa horietara, orain arte, eta beraz egin ditu gure kontratuaren barruan egindako lanak. Lan bat bukatzen denean, gure lana da, hizkuntza politikarako sailburuordetzan, gure lana da, hiztegi bakoitza aztertzeko batzorde tekniko bat antolatzea. Eta batzorde horretan badaude 2 aditu eta 2 hizkuntzalari, edo batzuetan 3 aditu eta 2 hizkuntzalari, 4-5 lagun. Hiztegia aztertzen dute eta lan egiten dute, eta gero hori guztia, egindako bileren aktak, hartutako erabakiak eta zergatiak, eta hori guztia pasatzen da terminologia batzordera. Eta terminologia batzordeko kideek berriro aztertzen dute hori guztia, eta azkenean erabakiak hartzen dituzte. Eta hori egin da gero, orduan, hiztegiaren azkenengo bertsioa txertatzen da bankuan eta argitaratzen da. Eskerrik asko. Eta esan behar dugu, terminologia batzordeak onartzen dituela plangintza honetatik kanpo datozen hiztegiak ere bai. Beste hiztegi batzuk onartu izan dira, esate bat ingurumen hiztegia eta musika hiztegia, Eluyar Fundazioak egindakoak onartu egin dira. Eta hurrengo urratsa izango da nola neurtu termino hauen, gomendatutako termino hauen erabilera. Eta hori egin beharko dugu datozen urteotan. Importante iruditzen zaigu terminologianen kalitatea, lehen aipatu dugu hemen, bestela nola izango ditugu kalitatezko itzulpen memoriak, ezinezkoa da. Nola izango ditugu kalitatezko korpusak terminologia honi gabe, ez da? Eta azkenean guretzat oso importantea da gure hizkuntzarentzat, itzulpen automatikoa da, momentu honetan lantzen ari garen arloa, eta importantea izango da terminologia ona izatea, itzulpen automatiko ona izatea. Hauxe da guztia, eskerrik asko. Thank you. Merci beaucoup.
Yes. Question is about open data. It also was already discussed about dissemination of terminology. Are your terms available as downloadable, freely available resources for reuse, for machine translation, for translation memories, etc.? Euskaraz erantzungo dizut. Berez, terminologia batzordeak, terminologia batzordeak hartutako erabaki guztiak eta onartutako hiztegi guztiak jartzen ditugu irekia. Eusko Jaurlaritzak badauka atarian, badauka atal bat open data deitzen dena, eta hor jartzen ditugu onartutako hiztegiak. Bai? Eta gero, bai, eskatzen baldin badizkigute terminologia hori, inolako arazorik gabe ematen dugu. Thank you. Yes? Some more questions? Sorry. Sorry, you mentioned a document in your presentation about the inventory of terminological problems. I'm just very interested to hear how that works and how you refer to it and how you, I mean, is it a list of problems that you then try and solve, or how does it work exactly? Erabiltzen dugu dokumentu hori barruko dokumentu moduan. Ez dugu erakusten, ez dugu gure barrurako dokumentua da, gure gestiorako. Bai, ez dugu, baina interesa baldin bazenu, modu sistematikoan, normalean, hizkuntza egituren araberako arazoak izaten dira, ez da? Sailkapen bat badaukagu, ez da, interesa bazenu, igual erakutsiko nizuke, edo... Baina ez dugu kanporatzen, barruko lanerako dokumentua da. Okay, thank you. Oui, bonjour, je voudrais savoir qui compose le comité de terminologie. Ce sont des linguistes, des terminologues, des spécialistes, d'autres personnes? Badaude, lehen aipatu dugu, terminologia batzordea Euskararen aholku batzordearen barruan dagoela. Euskararen aholku batzordeak badu egitura bat, badu bere presidentea, idazkaria, beraz, Euskararen aholku batzordeko azpi atal moduan, badu egitura formal hori, ezta? Esan dut, presidentea bada hizkuntza politikarako sailburu ordea, eta idazkaria da Euskararen aholku batzordeko idazkari berbera. Eta lehendakari ordea, presidente ordea da, IBAP-eko zuzendaria, ez dut esan eta esan behar nuen, baina beti hainbeste gauza esan behar den ez da denbora gutxi, ez da? Lankidetza aipatu dudanean, lankidetza guk 4 urtez behin ateratzen dugun kontratua finantzatzen dugu IBAP-ek eta Eusko Jaurlaritzak. Esan diote, hizkuntza politikako sailburu ordetzak. Elkarrekin finantzatzen dugu, eta horretarako hitzarmenak sinatzen ditugu. Orduan, egitura formal hori, mantentzen da, baina gero, badaude, esate baterako, ni banaiz hizkuntza politikarako sailburu ordetzako ordezkaria. Gero badago, hezkuntza saileko ordezkari bat. Gero badago, Unibertsitateko Euskara Institutuko pertsona bat, ordezkari bat. IBAP-eko ordezkari bat. Eta iparraldeko ordezkari bat ere badaukagu, hemen dagoena. Eta gero, adituak ditugu, hainbat, eta adituak unibertsitatekoak, eta esan nahi dut, aditu moduan daudenak. Esan nahi dute, entitate batzuek badaukate beren ordezkaritza, baina gero badaude adituak. Eta jakina, horiek dira hiztegiak lantzea dituztenak, jakina. Baina egitura formala da
Euskal Aholku Batzordeko batzordeta delako, baina bestela, esan nahi dut, hori formalki egin behar dugu. Baina gero adituak dira, esan nahi dut eguneroko lan teknikoan aritzen garenok. Hori da. And one last question. Yes, so my name is Mikael Snaplud from Tingtun in Norway. I was excited about the university terminology and wanted to know if this will be made in a reusable form so that you can connect via APIs from the different universities and students can explore this. Ondo ulertu egin badizut, interesatuta egongo zinake unibertsitatearekin lankidetzan aritzeko, hemen Euskal Herriko unibertsitatearekin lan egiteko, hori da esan duzuna. It's a more technical one about application programming interfaces, if they would be available. Terminologia sortzeko aplikazioa, esan duzu, unibertsitateko, nik aipatu dudanean unibertsitatearentzat, esan dut, unibertsitatean dauden beharrei begira, batzordeak jarri zituela lehentasunak, esan nahi dut, hiztegiak landu unibertsitatea ere erabiltzeko, bai, unibertsitatean erabilgarri izan ahal izateko. Eta gero, zuk esan duzu, interesatzen zaizula, horren aplikazioa, hori nahi duzu, horren aplikazioa. Horrek badu erlazioa neurketarekin, ez da? Terminoen erabileraren neurketarekin. Ez dakit oso ondo ulertu. So the idea would be to enable students to experiment with terminologies and maybe create new applications if it's easy to connect to a database where they're sitting. Pizka bate komplexua da, datu basearekin konektatzea, hori da aipatzen duzuna, ez da, ikasleentzat, unibertsitateko ikasleentzat. Euskaltermen daude gure hiztegi guztiak, esan diote, terminologia batzordeak onartuko guztiak eta konsultatzen da, esan diote, konsultatu daiteke. Ez dago zuzeneko konexiorik, hori ez egaletzen baldin baduzu. Zuzenean konektatzea egotea beste era batera erabiltzeko edo bestelako erabilera egiteko, esan nahi duzu. Ez, datu basea hor dago eta konsultatzen da. Bai, guztion eskura dago eta konsulta da ikusi ditugun beste terminologi bankuak moduan, ez da? Sorry, I didn't understand, really. Yeah, later. Okay. Thank you very much. Okay.